Vuelta a Espainiako lehendabiziko hotelian. Egia erran pasatzen dut urtien jautxu erdia hoteltan barna, eta oitxutzen zara deuzen gauztara. Erran dut komunak azkenetan direla bastante igualak dira. Hotelak itxerakoan igual egiten dituzten. Normalian, ordenadore zera bat, arrautoia erati lanetiko gogo. Bizikleta beti gelan, urrengo goizien bueltat ematiko, ariketak egiteko kita. Eta gero, sin más, mira, buelta honditan eta buelta batzutan hasieran arropa berri pixu ematen digute. Kasu honetan lotukin eta gure kamioneta kamion mekanikoa, autobusan, eta hori da, kamion kozina edo bazkaltzen, korredioa bazkaltzen dutena, xuri kamion frigorifiko, urdina mekanikoen kamion txiki bat, eta beroan gure kotxetako bi.